Abian da Baiona Miarritzeko 10. biltzar nagusia, bagara bagoaz leloarekin. Bi egunez, ekainaren 16an eta 17an, aurreko biltzarrean hartutako erabaki nagusiak berretsi eta horiek garatzeko erabakiak hartuko ditugu. Ba, biltzar nagusi honetan, ez, proposatzen dugu do pasatu nahi dugu idazkari nagusi bat izatetik bi izatera, gainera beti bermatu soietako bat emakumea izango dela. Eta pixkat ikusten genuen horrek ekartzen zuela eraldaketa bat, egun daukagun iruditegi horretan, ez, ekartzen duela beste eredu kolegiatuago bat, partekatuago bat, feministago bat. Lehen egunean, borroka, borroka eta borroka izan dugu ardatz. Kurtso honetan zehar, 100 lantoki baino gehiagotan grebak deitu eta kalera atera gara. Kalean gaude, lan eskubideen alde, enpleguaren defentsan, diskriminazioaren kontra. Agindu genuen eta bete dugu. Abian da, borroka ziklo berria Euskal Herrian. Hasieratik lab sindikatuaren asmoa izan da nazionalki antolatua izaitea eta urrats hori egina izan da 2000-garren urtean. Eta 22 urte eta gero biltzar nagusi hori Ipar Euskal Herrian egitearena lehen aldikot, oino beste urrats bat egiten ari gira eta erronkei berriai erantzuten ere bai. Borrokak merezi du, eta borrokan jarraitzeko asmo betez bildu gara Baiona Miarritzen. Azken 5 urteetako kudeak eta txostena onartu dugu aho batez, eta laben ardatzak, erronkak eta lanildoak finkatuko dituzten erabakiak hartuko ditugu biltzar nagusia bukatu bitartean. Bagara, bagoaz.